egi esan, zaila ikusten nuen aurten berriz finalen sartzea, egi esan bai eukit presio, eta jendek bai errin da, bai errin gurun da, lehen gaurten txapela punto, tanto batea gatu zitzaiten, eta jende guztie aurten lauterdin finala egin, ber, txapela lortzezun, ez da, beden guztien horrekin nahi zitzaiten, eta ez da erresa, ez. Da, aurreneko partio galdu nuen, egi esan golpe desente hartu nuen, ez galdu inulako, baizik da inulako bate ondo jokatu, Mikelen kontra. Da, burui buelta desente eman izkion, da nire burui esan egon, i, lasai, kalea jutu alin baiz, kalea jutu aiz, ez tegeze pasatzen, 21 urte dauzkek, baina nahi nuna zamaintzat beste itxura bat eman, ez? Bigarren partidun beste itxure bat eman, eta pixkanak astetik astea, egizan bigarren partidura bazen nuen, kiston lasaitasune sentitu nuen, berri zen ni sentitzen nintzen, aukera egin da konfiantza rekuperatu nuen, eta partiduz partidu nik uste gora indetela, eta hau berriz finale notean etzako gauz ondi da. Nei, lehen gaurte baina guen dik ilusio handi guen, eta aurten berriz finale sartzen. Bai. Bai, lehen aurten gauan dik egin, ze lehen gaurten finala galdu nuen, pena ondien euken, gehien bat lehen gaur esan entrevista baten, lehen gaurten semifinala irabazi nuen, hankak luren eneuzkion, esan nahi dut, ez siristatu denun inolare, baina enun baloratu momentun txapelketa baten finale neotea zana, ez? Geo galdu nuen, orduan koatu nintzen, da etorri zitzaiten gaina, ostras, aukera gara galduzut, baina berri ze final batea iristea, orduan ikustezu zaie izango ala. Eta guain berriz ba iristek balio doble dauken etzako, eta neonentzako ere konfiantza gehiago emateit, ikusit ba, nire nivela emate bat ba, bauketela hobenan kontra jokatzea. Afizioekin oso oso eskertuta nahu, alde guzti eta ikiarri launtze egitea. Da, partidu, ontak ore, partidu bukatu nuen bezala xelengo Naimaren kontra, ja laune gaizien liste egiten, nire gauzak ere estu itezkidea eta eskertuta nahu oso, eta bai guztira 208 sarrera eskatu jut. Da, goda parte, ba, Tolosako eskolatik enda eukituten dauzketen launek, da parte dihoa jendea. Da, guztiz deskonektatzea oso zai, da, saiatzen naiz, adibidez, gaur indet azkeneko entrenamentue, bihar da iganden pentsatzen pixkat deskantzatzea, baina bihar da igandeko egunetan, itxezun gauze itxezula, beti daukezu burun, ba, urren aste burun, zerbait fuertea, o zerbait urten o urte pil baten gutxitan gertatzean gauz bat dala, azkenen finala gauza handi da, eta ba, oi, not beti dauket gainen sensazioi, laizter zerbait handi dauketela. Pelotari bat naiz, partiduk asko bizitzetuna, da momentutaz dena guatzen naiz. Iazko finala behin ikusit, geoztik, baina finalo ikusi aurretik telebistan berriz ikusi aurretik banekin momentu bakoitze nola izan zen, da guantxe ere tanto morrodoa dauket grabatuta. Finala galtzek mine bat, dudik ez dau, baina azken finala galtzea nahi goz, semifinala galtzea, baina igual jende asko esan gaitu finalak irabazteko diela, dudik ez dau, lehen gurten pena hundi hartu nun, eta goita bat galduta gehiago, baina anean behazu, eta area iristeko bide batin behazu, koska desente hilo bat jozu, eta behin final bat jokatzea iritsi balin batzea, zure buru aukerak ikustiz jozu berriz final bat jokatzea iristeko, eta zer bat irabazteko. Iaz, sorpresa handi izan nintzen, bai nire buruntzako eta bai jende guztintzako, eta aurten ebai, nire urte txapelketa nola jundan ikusita, eta grupoaren euken brometakoa, Artolak ez du euki, Iñakik ez du eman bere nibeliko guena, nik uste nun gehio emango zula, zenbakit askoz gehio emateko kapaza dela, eta Joseba oso fuerte ikuste nun. Beti tope prepatzen jo kampeonatok, oso fuerte ikuste zen, eta bigaren partidu, etzunain partidu nahi, da irugarren gon, ba, nik aseran oso fuerte ikusi nun, da gero igual bizka dude batu sartu zitzezkion, eta hor, aprobetsatu nun, semifinalte sartzeko. Semifinalen gozatu nun, tantoro konzentratuta egon nintzen, da gauze katatzitezkiten perfecto. Aseran ez, baina seitu inun aseran eta partidu igualatu nun momentutik aurrera hasi nintzen pixkat, eta guztua, igual izan da nire partidu kompletona, bai ataken da bai defensa lauter digo txapelketan. Bai, reto handi bat, eta netzako, dudik gabe. Olako pilotarin kontra jogatzea final bat Bilbon, 3000 launen aurren, behan ikuste momentu honetan bere momentu ikobenen da, hola. Bere karrerako momentu ikobenen, ez zaio ikusten utxune bat behare. Lehen ikusten zitzaion igual lauterdin koalidea ez euskola jokatzeko, baina igual pixkat esprimitzea falta zitzaion. Momentu otan, azkeneko bi irurtetan, jokatzuna barbaridade bat da, eta dena ikio gondo ez. Sakatu, restatu, pelote hone bai ez dauke utxuneik.
eta reto handi bada netzako, baina nik nire burungan konfiatzet eta nik guain arte ikusit baita ere nire jokua ateaten nik beste hiru mine itxeiotela eta hoi nire, ligileko partidonen unatean nire jokue, eta nire jokua atean nahi dut, eta ikuste balin bat ba, nire jokua eta mine itxeiotela, ba, netza gore importanta izango. Berriz finala sartuta ez banuke ibaziko, dudik ez pena, pena handi izango litzoke, baina ez diozu horri bakarra behiatu behar, gauza askoi behiatu behar jezu, esan dizutena, zeinen kontra hain nahi zen jokatzen, oan dala lau urte, oantxeen hau momentun, enitzen imaginatu reiken, eta nik beste pelotarin gane bai ikusit asko behintzat, hobentsunak izan dienak, hogeita bat urtetan baino, hogeita sortzi, hogeita mar urtekin nik uste guan digeio jogatu bela, eta nik horri behiatu baiotela. Irabaziala galdu, irabazte bat ez dut zeru egio behar, ze txapela bat irabazikot, baino guan diken denbo pilba gaitu zait, eta galtze balin bat, ba, urrengo finalan bile jun, dudik, zenbat urte egiko nituen. Behat, sortzi urte, oso gutxi, hemen egoarri bezperak ziren da kantari gebiltzen, da haiek, uste haiek topatu nuen kalen, haiek kotxen zijoan, da esan ziten Tolosa zijoala diario askoko finalak ikustea. Henek izan jokatze zuene. Eta jokatu zuen urrutik eta beroize ez dakit ezote zen tarten. Eta bai, da gobatzen nahizu urruti, da, nire ondoan uste urruti nama eta beste batu egon zala, eta haiek inonitzen partidu ikusten. Eta giston garrotea zeuden ordune bai. Ezten bat urte, amasei bat urte ukiko zuen, eta ikuste zitzaion proiektzio handi ez zeukela, da hobetze gore bat zeukela eta importante nahi da. Bueno, ni beti izan naiz argala eta beti izango naiz gorputze argala, baina ni neonek notatzeto hobekuntza, bai alde batetik lanangatik entrenatu hortako ite deu, eta beste batetik gaztea zean bitarten nik uste gorputze edade batea iatu arte beti dijoalako hobetzen da gogortzen ez da, eta egia esan guztua nago alde hortatik beste batzuk bezain fuertea ez naiz, baina ez naiz konsideratzen bate inolare indarri gabea eta oso guztua nau ematen nahi zen evoluziokin da mejoratzen nahi zenak. Oso ume debutatu nun, eta bildurren euken nike bai. Azkenen hor dauden bitxon kontra jogatu behar zu, eta gaina erun uste, saitxun hobentsunan kontra hasiko nintzenik, eta saitxun hobentsunan kontra haste zea, eta bai daukezu jandik apoi. Beak azkenen ja gizon batzu, zu guen digumea zea, baina gauzoik nik normalki hartu jut da logikak, eta partidu galtzen itunene garbi ikusten un batzutan, ba, zertan zion aldea, zertan ez zion, eta horta alde hortatik ez dut presik euki, eta nik uste guen dikasko okuetan lagoetzeko. Nik debutatzeako, debutatu baino pare bat irudat hilabetelen nago, Inasi Orrandoneak deitu ziten, da esan ziten, debutatzea nahi zuela, eta haber nik nola ikusten un. Haber ni ondo ikusten nintzen debutatzeko. Eta hombre, ilusio ikiarrik eizu, baina nik nire ikuspuntu ere izan zen, transmititu niona, ilusioa ikerrik ezitela, baina nahi nula baitare behak pixkat nik zaintzea, ze ikusten nuen jendea oso fuertea, da pixkat errespetan bat eziten material horrekin olako jenden kontra jokatzea. Nien itzelako ikusten, nire adineko kontra oso ondo ikusten itzen, baina igual fuerte egon kontra, ba, beti bakizu, hoi daukezula zailtasun hoi. Ta debutatu eta sekiun hasi nintzen estelarrak jokatzen, eta bai, notatu genuen, oso ondo, nivela oso nahi neukela ikusten nuen, baina ba, igual part bigarren zatita ma nekatu genitzen, gaztatu genitzen, eta pixka pena ematen ziten horrek. Ze ikusten nuen, jos, zenauk igual gutxi gobeak baino, baina azkenen jarni jeziaga igual partidu edo, eta beti da nik gertatu zaiten gauz bada, eta guain oso guztan hau aldertatik. Udara hortan torneo irutan osartu ziten enpresak, eta geho bestela lehenbiziko partidu batzuk jokatu izan dutxut. Da, nik uste pelotan gehien bat ikasi nula lehenengo txapelketan suplente jarri zitean. Ta, suplente jarri zitean, da horren apena handi hartu nuen, ze esperantza desenten ditu jokatzeko. Eta go Julio sartu zuen. Da, txapelketa hortan nik uste pelotari orduan initzela partidu pil bat jokatu nituen. Galdu irabazi berdintzitela juten nintzen partidua, azkenen ere txapelketa etzan irabazi nahi nuen, baina lasai juten nintzen. Eta ezer galtzeko joa, eta lehenengo aliz iru joi, Aimarrei irabazi nien, Miguel Merinokin, keo Abel Barriolakin, Abelekin, iru joan partez pare bat partidu jogatu nituen, irabazi ingen nituen, eta txapelketa oso importante izan zen netzako. Iazkon sufritu ingen un asko, suerte txarra euk genuen, aurrena nire belaune, geho Abelek bronkitisa pasazun, eta suerte txarra euk genuen oso. Bauk eta arantza hoi, Abelekin azken txapelketan, ba ez ginen sartu semifinaleta eta arantzak egin bat sufritu ingen ulako, baina nik uste bion relazioago
oandiken laun ondigokin ginela eta ondo etorri zala. Veterano jundi eta igual aukera eduki deu enpresan partidu hobentsuna estelarretan sartzeko bidea igual irikita eduki deu. Baino bidea irikita eduki gatik gero kaioa emanin behar aukezu, bai ala bai. Eta, ostras, ez da erresa. Ni azkenen momentu denetako gugitzu jezu, beti saiatzea lasai hartzen gauzek, azkenen ez gure buru izaten, ostra, goita bat urte uzkezu, baino. Igual enpresan beste pertsona batek ematen duen enpresako karga, adibidez Juanek segitu izan balu, ba guk igual presio gutxixeko gukiko genuen. Eta igual evoluzionatzeko ere, gauzek etapak lasaiago erretzen zuaz ez, ez da erresa. Azkenen guain, aspe momentu honetan oso ondo gabiltz, eta bai notatzezu enpresako, ez enpresak transmititzu izuna, baina bai daukezu karga eta garrantzi hoi, eta batzutan gorra, ez aizu. Hogeita bat urtekin baitare, esperientzia gore nik uste ondo torriko zaigula, exigentzio egin bai, ba, bueno, oitu itxezea, o, azkenen hori ematen jakin behazu, eta guztua nago bintzat, ez dut uste nire buru asko lotzetenik eta aldezatik guztuko. Dariona. Dariona? Bistekoi? Bistona, netzat hobena. Dudi gabe, bizina. Atzo entrenatu zen duekin? Bai. Asko entrenatu zen duekin? Atzo entrenatu nuen behakin, baina Dario ez hautzen txiki-txikitatik. Eta aulak oskubie, pfff. Bai. Netzat ingo, gara, pelotan. Ezkerra, Aimar. Aimar bezalako ezkerri nik, ez dut ez hautu. Amar hartu airez, eta behatzi izkutatu ikizkizu. Harri garri da, bai. Olea, ezkurdiak iztona dauke. Osoak, bai, motxen luzen, bai. Saralegik nik uste gantxo, Saralegi eta Pablito bik, hor motxen hartuta egon, baitare porcentaje oso altu ez egon markatzeko. Sakea... Abel Barriola. Bai, eh? Leante ikizun. Bai, gustat, ebelozioa emateza aparte, gustat ez ziteten hola jutezan sakatzea, eta beti hain hartuta zeugen, beti botea igual ikizion, posture beti igual. Gaur egun batzutan, botea hain da igual pixka gola etortzen zaizu, ez da hain garbi, denak ez dakeu hain posture garbi, batzutan gora gotik, behak beti igual da, urrutina igual. Oinatz. Juan da, Aimar, hortan... Bai, hortan oso zeak ikusitut, Abel Beare oso fuertea ikusit, eh? Abel Beare bai, azkenen, adin horta iritsi eta alare, Abelei luzea irabaztea oso zai ezan. Oso, iztonpetxue, zuen aguantatu, Aimarreke hola du, die, oso luz, maratoni, bai, Irujo igual, bai, eske, zan gauz bat, Irujona, final bat zazpi bat galtzen hasi, desastre igual jokatzen nahi zan, alare, transmititzen zizun, ostia, honek bat zeukek, kapaztek, eta jata iru lau minutu ni bal, derrepente partidu ez azpina. Pamplona Irujoi, Irujo Barriola, eta Aimar Beroiz, Logroño. Joanen kontra goatzen naiz nola lehenengoa jokatu egurra ondi eman ziten, bigarren gon hobeto soa joan nintzen baina ondo irabazi ziten, hirugarren gon ja hain pixkanaka hain nintzen bere kontra oitzen, eta laugarren gon irabazi nion. Goatzen naiz bigarren gon partidu galdu nuen esan nien, nola behai. Me estás ganando, pero ya no me ganas tan fácil, ¿eh? Irujo, ¿eh? Irujo, esa ni onda. ¡Cállate, hombre, cállate! Da, azkenen tak, da, irabazi ni onda. Ay, justo a jugar, se me merece un poco.